ni biolina jotzen nuen, 10 urte nituenen hasi nintzen, 20 urte bete nituen arte, eta gero unibertsitatean eta denbora faltagatik utzi berri izan nuen. Eta duela 2 urte, elkartu ginen, ikasle ohi batzuk eta taldetxo bat sortu genuen. Ni izan du naiz musika eskolako erabiltzaile guraso bezala. Ama bezala etortzen nintzen aurrak ekartzea, txikia zianean. Eta guain ja beraiek hau nitu diala, eta denbora gehiago dakatela. Esan nuen, zerbait berri jain beharko nuke, zerbait berri ikasi. Eta orduan pentsatu nuen musika eskolan hasiko nintzala. Instrumentu batzuk ere manejatu nituen, baina oain errexena netzako zen kantua. Beti da nire izan deta abizioa edo gustukoa abestea. Lagun batzun eskutik etorri nintzen, haiek ja hasita zeuden, eta ez naiz da mutu. Nahi postasun handia ematen, musikak asko betetzen nau, nire bizitzan. Estresak kentzea, beste jendekin egotea, eta egia esan ekintza politak iten ditugu. Bartu denbora niretzako, nik ikasi dut zerbait berria. Tartze denbora, egoten naiz musika jotzen, etortzea musika hizkuntzara, 4-5 lagun geha horra itzegianak, jende berria ezautzezu. Gehien bat, egin esateko da disfrutazia. Hone etorri, ambiente polita daukagu, irakasleak ere onak dira, jatorri desberdineko jendeak, gehien bat handendarrak, baina kanpotarrak ere badaude. Eta danak helburu berdinak egin, ez? Kantuaz gozatzea. Nola hasiko naiz ni musika eskolara ez palin badakit musikarik, nik ez dakinekin musikarik, zero. Eta orduan, astezea, solfeokin batea edo musika hizkuntzakin batea egiten duzu, eta bazoaz mantxo. Nire ustez, inoiz ez da berandu, instrumentu berri bat jotzen ikasteko, edo eta gaztetan jo izan badezu, berriz ere bueltatzeko. Musika gustukoa balin badu, ez zala pentsatu. Probatu dezala, eta etortzeko eta disfrutatzeko. Nik animatzeko esango nioke jendeai.